Kataluniako parlamenturako hauteskundeak egingo dituzte, eta gauza bat dago ziur edo ia ziur. Salvador Illa PSC-ren presidente gaiak irabaziko dituela pozak. Gainontzean galderak datoz, eta galdera horien artean bat da garrantzitsuena. Ea Salvador Illa, edo beste presidente gairen bat, izango te den gai, behar duen babesa lortzeko investitua izateko. Hori ikusiko dugu, baina espaldin badute inor investitzen, hauteskundeak errepikatuko lituzkete, Kataluniaren historian aurrenekoz, urri hasieran edo urri erdialdean. Eta, ja, pentsatuz, asteleenak utziko duen aritmetikan, Salvador Illak, azteko, zeren Salvador Illak esan du, hauteskundeak irabazten baldin baditu, presidente gai izaten, edo presidente izaten saiatuko dela, aukera batzuk baditu Illak. Aurrenekoa litzateke, Junts per Kataluniarekin, Puigdemonten alderdiarekin, saiatzea. Illa, kanpaina momentu batean esan zuen, ba beno, gustatuko litzaiekela Puigdemonten alderdiarekin hitz egitea, baina Puigdemontek segituan itxi zion atea, eta Illak ere esan zuen beno, aukera hori baztertzen zuela. Ikusteko dago ordea. Gainera, kontuan hartu behar da, ba beno, ekonomikoki behintzat, neurri ekonomikoi dagokienez, bi alderdiek baituztela antzekotasunak. Eta horrekin lotuta, kanpaina honetan, Artur Masek eta Jordi Pujolek, konvergentziaren ba, izen garrantzitsunetako bik, babes eman diote Puigdemonti, hau da, Puigdemonten autagaitza babestu dute. Izango litzateke, bien artekoa, gobernu, bueno, sendo bat, ez, hau da, behintzat, kopuruari dagokienez, zeren inkestek diotenez behintzat, gehiengo oso hori, 68koa, gaindituko lukete nahiko erraz. Beste aukera balitzateke, hiruko gobernu bat, Eskerra Republikanarekin eta Komunsekin, Eskerrak esan du ez duela aukera hori aurre ikusten, ikusteko dago Eskerrak ze emaitza lortuko dituen, zeren inkesta ia guztietan Junts per Kataluniaren azpitik agertzen da, baina beraien itxaropena da, hor zalantzatien zakua 140 ingurukoa dela, eta hortikan ea boto desente biltzen dituen, ez? Baina, beno, esan du hasiera batean behintzat, ez duela aukera hori babestuko. Hirugarren aukera balitzateke, PSC-ek bakarrik gobernatzea, eta horretarako beharko luke, investiduran, ba, abstentzio batzuk egotea, babesen bat ere bai, baina abstentzio batzuk egotea, izan daiteke, ba, ez dakit, Eskerrarena, izan daiteke PP-rena, ikusteko dago aukera horrekea biderik egiten duen, eta beste aukera balitzateke, independentismoak gehiengoa lortzea, gehiengo osoa lortzea, baina ikusita zein zailtasun eduki dituzten azkeneko urteetan, beno, zein zailtasun eduki dituzten historikoki, eta azken urteetako xestra kontuan hartuta, ba, ez du ematen oso erreza, independentisten arteko batasun hori egotea, eta adibidez, Eskerra Republikanak Puigdemont presidente investitzea. Eta gero gainera, kontuan hartu behar da, independentismoa egon litekeela, azkeneko hamarkadan aurrenekoz, hemen parlamentuan eduki duen gehiengoa galtzeko zorian, inkesta gehienek hori diote, eta bestelare gainea beste faktore bat hartu behar da hor kontutan, zeren 68ra gehiengo zora iristeko, independentismoa beharko luke aliantza katalanaren babesa, alderdi ultraeskuineko alderdi independentista horren babesa, eta bai Junts per Kataluniak, Eskerrak eta Kupek idatzi akordio bat sinatu dute, esanez ez dutela eskuin muturren babesa onartuko, ez zuzenean, ez zeharka. Eta alderdi independentistak aipatuta, ikusi beharko da Madrilen nola jokatzen duten kontuan hartuta hemen egongo den emaitza. Eskerrak antza ez du utziko Sánchez erortzen, Eskerrak planteatzen du ez dakit, epe luzerako kontu bat bezala, ez? Beraz, azkenek urtetan ikusi den bezala, nahiago du pauso joan, ikusi beharko da Junts per Kataluniak nola jokatzen. Juntsek esan du, finantzak eta eredu propioaren inguruan aurrera pausurik ematen espaldima da, bueno, aurrera pausurik ematen espaldima da, espaldima horri buruz zerbait negoziatzen, ez dituela aurreko, ez dizkiola Pedro Sánchez-i PSOE-ri aurrekontuak onartuko. Eta finantzak eta eredua kontuan hartuta,
kanpaina honetan, erreferendumari buruzkoak baino gehiago, alderdi independentistek horri egin diote referentzia gehiago, ez? Hortan jarri dute indar gehiago, ez? Finantzak eta eredu propioa lortzeko alegin horretan, ez? Egi esan konvergentziak ere duela urte batzuk, bueno, planteamendu hori egin zion Espainiako gobernuari, PP zegoenean, eta Mariano Rajoyk atea itxi zion, eta hor hasi zen egi esan benetan prozesua, ez? Baina ikusteko dago, PSC-ek esaten du erreforma bat egin behar dela finantzak eta ereduaren inguruan, baina ez du finantza eredu propio bat nahi, eta esaten du erdibideko zerbait proposatzen du.